Ezagutzen dugun lurra planetak historia luzea izan du sortu zenetik. Dena duela 4.500.000 urte hasi zen, garai hartan zuzko bola bat zen, naiz eta azalean laba besterik ez egon, osten hasita zegoen. Duela 4.400.000 urte urmundu bat izateko aldaketak hasi ziren. Meteoritoak erortzen jarraitzen zuten, orduko ura azalean pilatzen zen. Duela 4.300.000 urte azalean zegoen ura lurruntzen hasi zen, eta hodeiek lurra inguratu zuten. Hodei hauek inoiz igon den euriterik handiena eta luzena sortu zuten. Milioika urtetan euria egin zuen. Duela 4.000.000 urte, lurra erabat aldaturik zegoen, dena ozeano berde bat zen, uran berdina disolbaturik zegoelako. Duela 3.400.000 urte, lehenengo ozeano handi hartan zenbait sumendi zeuden eta lehenengo kontinenteak eratzen hasi ziren. Kontinenteak handitzen joan ziren. Garai hartan, estromatolitoak agertu ziren eta milioika urtetan oxigenoa sortzen egon ziren eta atmosfera oxigenoz bete zuten. Alga hauek fotosintesisa egiten zuten. Duela 2.200.000 urte lurraren itxura aldatu zen eta oxigenoak uran zegoen burdina disolbatu zuen, kolore berdetik urdinera pasatuz. Duela 1.500.000 urte, protokontinenteak mugitzen hasi ziren, batzutan talka eginez eta bestetan elkarrengandik aldentzen. Azkenean, superkontinente bat sortu zuten. Duela 700.000 urte munduak inoiz ezagutu duen izotzaldi handiena gertatu zen. Izotzak dena estali egin zuen. Duela 630.000 urte, beroaldi bat hasi zen eta izotza desagertzen joan zen. Duela 400.000 urte kontinenteak desegin eta berregin ziren zenbait alditan. Duela 300.000 urte, izaki bizidunek ozeanoetatik lerrorera atera ziren. Duela 240.000 urte, superkontinente bat sortu zen, Pangea, klima aldatzen ari zen, dinosaurioen garaia zen. Duela 180.000 urte, gaur egun ezagutzen ditugun kontinenteak eratzen hasi ziren.
orain dela 75 milioi urte, asteroide batek lurra jo zuenean dinosaurioak desagertu ziren, mundu berri bat agertuz, ugaztunen eta gizakien garaia hasi zen. Duela 2 milioi urte, lehen gizakiak agertu ziren lur gainean.